Sare elektrikoak, gaur egun gure inguruan ditugunak, 19. mende amaieran sortu zirenetatik oso antzerakoak dira, ez? Garai hartan, korronte alternoan eta zuzenan arteko eztabaida bat egon zen, azkenean korronte alternokoa gailendu ziren, transformadorearen agerraldiari esker, ez? Eta orain daukaguna korronte alternoan oinarritzen da, ez? Baina elektronikaren garapenari esker, korronte zuzeneko atalak integratzen hasiak gara, sare elektriko hauetan, abantaila batzu dituztelako, ez, efizientziaren ikuspuntutik eta energiaren kudeaketaren ikuspuntutik, eta hemen, sare elektriko hauen baitan, azkenaldian ikusten ditugun energia berriztagarri guzti hauek integratzeko, erabiltzen ditugu energia metatze sistema batzuk, ez, bateriak, superkondentsadoreak eta bar. Hemen elementu klabea, bai berriztagarriak eta bai metatze sistemak kontrolatu izateko bihurgailu elektronikoak dira, ez? Eta horregatik, gure ikerkuntzaren atal oso nabarmen bat bilakatu dira, ez? Gu zentratzen gara bihurgailu hauen modelizazio, analizian, kontrolean eta bar. Eta askotan, gure inguruko enpresa ezberdinekin lankidetzan jarduten dugu ikerkuntza arlo hauen inguruan, adibidez, ferrobiariako aplikazioetan, edo energia berriztagarrien integrazioan, edo metatze sistemen integrazioan. Eta, zehatz-mehatz, orain dela urte batzuk, La Reunión, Madagaskar inguruan dagoen La Reunión Irlarako, Ingeteamekin batera, parte hartu ginoan fotovoltaikan oinarritutako sistema bat sarera integratzen, ez? Eta bertan, bateri eta superkondentsadore batzuk ere erabili genitxun, energia berriztagarrien aldakortasunak nolabait kontrolatzeko. Argi dago, energia berriztagarriek sekulako indarra hartzen ari dira, kotxe elektrikoa, metatze sistemak, eta beti ikasleak gure ikerkuntza lerro hauen baitan integratzen ditugu euren formakuntza hobetzeko, eta sare elektrikoen inguruan sortzen ari diren erronka guzti hauei erantzuna emateko.